bi frontoien artean. Bai, esan leku politia da, hor bestaldean frontoia da, da hemen hau bedokadu, da esan politxe. Berrizeko gainean, zela baita esan, gaude. Bai, hau goiko partea da, bai, kanpo fuelekoa, belodromo hor dekogu, eta, bueno, esan leku politxe da. Marino omenez, edo Marino ekimenez? Bai, Marinon izenien dau, da, bueno, nik uste Marino txasbendula hori handia izan dela, eta, bueno, merezi duela, ez. Izen ezagunak, berri zen, sorturikoak. Marino, zeurea, eta hor bizitzara, eta lehen esan didazu, inguruan beste batzuk, ala nola, Ismael Ejarreta hor bizi dela, Leani Zorrutia. Igor Astarloa, bai. Igor Astarloa, bai. Bai. Auzo berean, berri zen. Bai, hor gauzo gertu bizi gara, eta, bueno, egia esan leku lasaia eta polita. Nio inez naz bizi hemen, Durango bizinaz, baina, bueno, egia esan askotan etortenaz, eta oso gustora. Zungo duz, zauz, ondo? Ondo, egia esan nahiko ondo, bai. Prezioa eta? Dana, hori astuta, eta behintzat jolasten barriro, eta oso gustora. Baina bukaera, eguna jarrita. Azken eguna. Bai, bueno. Da, torren gudu azkenean, ondiok hor falta dira udaldiko festival guztiak, baina... Bai, oin udaran partido batzuk jugatuko ditugu, despedida batzuk, eta, bueno, esan, pena apur bat bai, baina, bueno, nik uste eguna heldu dela, eta, bueno, oina bera honek jebeta hauek disfrutatzen dugu zan, jenteari disfrutatu erazi, eta, bueno, urriaren batean, azken partia jabatuko dugu. Hori azken eguna, urriaren batean. Bai. Bilbon. Bai. Hor kamara hor da bilkizu hola bueltaka, ez da bertigoa adierazi nahian. Bago bertigorik, hor bukaeraren... Beti, ez, nik uste oin momentuan ez dut pentsatzen, ez, baina, bueno, hor sentimentu asko egongo dira bueltan, baina, bueno, espero dut egun hortan be disfrutatzea, nire jentearekin egotea eta berdan ondo joaten denez. Jode, Pablo, jenteak ez daki hori, ingurukoek eta badakite, baina, ez? Eta ez daukazu beldurri gaina, hortaz hitz egiteko eta sozializatzeko esaten den moduan. Azkenean nire bizita izan da, eta, bueno, nik ez dekot problemarik esateko, ez? Oso ondo iritsi zait. Ematen dago, suizidio bat artean dagoela, ez? Jenteak danok nahiago dugula, hortaz berbarik eginez, ez? Bai, azkenean pasatu dan gauza bat da, oso gogorra da, eta, bueno, hemen aurrera egin behar da, ez dau besterik. Baina esan dira, zure ibilbidean, zure bizitzan denon bizitzetan moduan, seguruenik, baina gora bera horiek, ez da? Zekero, bueno, lehenago final bat ja jokatuta bazeun den, ez? 89an. Bai, 89an, bai. Norekin nola izan zen final? Han Ruben Belokikin jolastu naben. Begira, zer pelotari hondia. Bai, ni amaz debutatuta urte batera. Eta bat urtekin jogatu naben finalura. Eta, bueno, niretzako orduan Ruben Belokikin jolastea zan... Debutatuta urte betera? Fenomeno bat, zinen? Afiziono maian menaiko ondo ibilin nintzen, eta gero debutatu eta nire jokoa nik uste jenteari be gustatzen zitzaiola, oso gaztea nintzen, eta enpresak asko lagundu didan orduan, Ruben Beloki handi batekin ipinizi zian txapelketa, eta, bueno, esan niretzako gauzarik handina zan, ez? Zeinen kontra, eukitzen duten partidu? Finalan Agore Randonea. Eta galdu egin duten? Bai, galdu egin ginen, bai, eta bita Amazazpi uste galdu ginen. Eta bita Amazazpi. Bai. Eta ondoren esan duzu, aitaren bitarte sartu zinela izan ere zuzara, Berasaluze... 8garrena. Hordan, aitan anaiak eta asko ziren, ez? Bai, hor egon zan Aitite, txikito Maiabia. Gero egon zan Berasaluze primero, nire tio. Hori tio izan zan Berasaluze primero. Horrek pelotan eite iben, pasake afizionatu maian. Gero egon zan Berasaluze bigarrena nire aita. Hori aita zan. Berasaluze hirugarrena tio bebai. Hori afizionatu maian ibilizala bebai. Berasaluze laugarrena nire tio. Pelotari oso nahi izan zala, nik egia esan, ez nuen ikusi, baina, jenteak eta nire aitak esaten zuen pelotari handia izan zala. Gero Berasaluze bosgarrena beste tio batukin aben Ameriketan dauela, zestan jokatu ebala urte asko. Berasaluze 6garrena nire lehengusua, 7garrena beste lehengusua, eta gero ni azkena. Egin lege pelikula bat, zuekin, Bai, egia esan, gu egia esan pelota munduan jaio gara, eta, familia guztiak pelotan egin dau, eta, Eta 89an beraz, finala, goi mailan zaude,
2003an aitana gertatzen da, eta hortik aurrera zulora, baina atzera ere Fenix hegaztiaren antzera gora egiten duzu. Ba, egia esan 3 urte lau txarrak pasatu ondoren, nik uste berriro buelta geniola, medikazioa itxina benatik, nire gorputzak gora iban. Bako zuen medikaziorik edo Ez, gure ja espaldia kenduta dukat eta espero esartzea ja gehiago, ez. Eta hortik aurrera, nik uste nire gorputzak medikazioa etxibanetik, gora egin zuela, ja gogoan eukan entrenatzeko danetarako gogoa, eta entrenatzen hasi nintzen, eta egunetik egunera gora inaben, eta barriro jarri nintzen orgoian jolasten, eta niretzako, amets bat. Zambia, sensazioa, Hor, zuluan egon zarenean atzea zure burua ikustea. Hain txarto egon da, eta gero barriro hor goira bueltatzea, niretzako oso... Arria ematen du. Nego, zu probau. Gorra izango da, gero. Zarata hundia frontoia laguna gorda gitza, entrenatzen. Oina dira, da hor da izpalkrua berotzen ja entrenatzen hasteko bai. Zuriko gara? Bai, las. Olo, bigarren finala 2013an, 2013an. Eta bertan zaudela, jokatzen ari zarela, zer eta lesionatu. Jokoan Pablo, Geraman Juanek, eta gainera horkatia bihurritu. Ez ba. Mina hundi gainea, Ez ba, hause ez ba. Tendon de Aquiles. Ez dakit, haragietenak, edo besterik gabe bihurritu harinen bat balitz, nahia honuke, baina hor Pablok epaileari begiratu dio. Pena hundia, ez? Bilbao frontoia, topera zegoen, kriston ambientea, egia esan nik bizi izan dudan, gauza politenetakoa. Golpe fuerte izan zen, ez? Ja, 35 urte lesio nahiko grabea. Nekian igual bueltatuko nintzen barriro frontora. Zeu, lasai irten zinen kantxara? Bai, tensio apur batekin bai, baina lasai atera nintzen. Amaz, zegoen ambienteakin eta esan oso polita zen. Ze, handik 2 urtera, 3. finala jokatu zenuen, igazko finala, zuzen ere, eta hor ikusi zintugun pixka bat, hori jendeak hori esaten du. Zuk agian esate duzu ez, baina tenso bezala finalean, 3. finalean. Lesiotik urten lan aske binaben berriz bueltatzeko, gero beste final jokatu, ez nuen espero beste finali jolastea, barriro sartu ginen finalera, eta geroan final hartan, nire burutik gauza asko pasatu ziren, ez? Berriz frontoi bereran nindoala, final jolastera, hanka honean molestia apur batekin, tendoian, eta nire burua final hartara joan zen, pentsatzen nuen barriro apurtuko nintzela, eta egia esan final hartan nuen ezer disfrutatu. Pablo eta kanpora. Hortxe bukatu da partida. Eta saribanaketari ekin diote. Hor dituzue, txapeldun ordeak. Zuk lehen, zure onera etorri zinen garaiaz berbetan ari zinela, aipatu duzu gizon bat. Josarra, bai. Josarra. Hanek irakurri dut badagoela beste mutil gazte bat. Odeide, bai. Baita ere, arekin adizkidantza handia izan zenuela, edo... Norri izan zen, nola agertu zen zure bizitzan? Nik nila enpresan egoen asegartzen, da berak debutatu zuen gazte-gazte. Eta egia esan, harreman handia egin gendun, alkarrekin entrenatzen genuen Gasteizen, orduan Gasteizen zegoen asegartzeko entrenamentuak eta egiten genituen. Eta berakin oso harreman handia eduki gendun, ez? Eta bera gaixotu egin zen, leutzemia tipoko gauza bat eduki zuen eta oso grabe egon zen. Eta ni egia esan berakin egon nintzen egun guztietan eta egia esan bien artean kriston harreman egin genduen eta biok hori momentuan egia esan harreman handia dukagu. Baina, Odeik pilota utzi behar izan zuen? Bai, 16 hilabete asko egon zen jolastu barik.
Ademar momentu baten hiltzeko zorian egon zan. Bai. Medikoak esan ziguten bai ben neri eta bai bere amari juteko despeditzen, ze kirofanora bakatzen bazan, igual esen nigongo. Eta bai, egia esan momentu oso gorrak izan ziren. Eta gero hartatik atera zan, eta berriz bueltatu zan frontoietara, baina beti kostatzen zitzaion gehiago, eta azkenean hasegartzen. Eta ona zetorren? Bai, gaztetik ondo apuntatzen zuen, eta gero hor geldialdi handia eduki zuen, eta nik uste horrek asko baldinatu zion, ez. Bai, Pablo, zelako gauza kontatzen dituzun. Txika, hartze gabe. Polita, horre, bai. Karriko zen duke gogora momenturik eta politena frontoi batean pasatutakoa? Momentu asko izan dira politak, ez? Ni uste debutatu nuen eguna oso berezia izan zen. Gero beste partido bat badaukat Irujon kontra jogatu nabela lauterdikoa semifinaletan, kuartos de finaletan, egia esan partido oso berezia bai. Zeratik? Beran kontra lehenengo bider jogatzen nuen lauterdian, eta galtzen junitzen oso erraz, eta gero buelta eman nion, eta hogeita bat irabazi nion, eta egia esan partido oso polita izan zen, Lauri frontoia topera gonzan.